Gipuzkoako Foru Aldundiak gardentasunari garrantzia berezia eman nahi dio. Demokraziak zentzu betea izango badu, erakunde publikoek ezinbesteko dute, besteak beste, jarduera publikoaren gaineko informazioa herritar guztien eskura jartzea. Horretarako hori ahalbidetuko duen foru arau berriaren proiektua aurkeztu dute. Aldundiaren arabera, ordezkari politikoen jarduera gertutik ezagutzeak herritarren parte hartze eraginkorra indartzen du. Honela, batetik, publizitate aktiboa egin beharko du. Hau da, inork eskatu gabe, aldundiak hainbat gairen inguruan informazioa eman beharko du. Baina bestetik, herritarrak nahi duen oro galdetzeko aukera izango du, eta are gehiago, aldundiak hauek guztiak erantzun beharko ditu. Honen ostean, erantzunarekin konforme gelditzen ez bada, erakunde independente bat eratuko da. Honek galdera aztertu eta erantzun egokia eman dezan. Aurre proiektua hau Foru Aldundiaren atariko egoitza elektronikoan eskegi dute. Hemen, herritarren ekarpenak jasoko dituzte. Eta hor, herritarrek arauaren gaineko ekarpen eta iruzkinak egiteko aukera izango dute datorren urriaren 24 arte. Urriaren 15ean ere ekitaldi ireki bat egingo dute, proposamen gehiago biltzeko. Behin hori eginda, batzar nagusietarako bidea hartuko du proiektuak.